Prestakuntza ere bultzatu nahi da, prestakuntza aipatu da, oso garrantzitsua da, funtseskoa gure ustez. Beste gauza batzuk ikasten ditugun bezala, hau ere, berdintasuna ere ikasten den zerbait da, eta horregatik hasi gara komunikazio eta publizitate ez sexistari buruzko prestakuntza eskaintzen bai komunikabide zein agentziei. 2016 urtearen bukaeran hasi eta 2017 urte honetan zehar kodea sinatu zuten agentzia eta komunikabidei eskaini zaie aurrez aurreko edo zuzeneko prestakuntza. Prestakuntza honekin komunikabideak sensibilizatu nahi ditugu, berdintasun ezaren inguruan, emakumeen aurkako indarkeriaren inguruan, eta hedabidek genero estereotipo eta rol tradizionalak desaktibatzeko duten gaitasunaren inguruan. Euren lana, genero berdintasunaren ikuspegitik egin ahal izateko gaitzea du helburu nagusia.